Kaixo, hemen gaude berriro, Danel eta Biok. Kaixo, zomoto. Bueno, nator kontatzea zergatik nagon aserre, naiz eta ez dirudien arren. Zeinek esan dutzu ez dirudiela. Irribarre polit bat dakadalako. Bai, hori bai. Sin más, bakarri kejatu nahi gizonak existitzen direlako. Bai. Eta oso zaila dela haiekin elkar bizitza, eta hau denbora mordo bat doie pasetan, Eta inork ez da boin ezer. Nik uste nun gainditutan eukala, baina denbora joten denean kontrolatzen naiz ez. Ni de hecho gizon bezala incluso aurkanao. Baina, zu gizon, claro. Bai. Ni naziz perdido, Bai, no? Ni ere bai, bitu arroxez. Bueno, ez da ikusten. Bueno, eta gizonak gorrotu ditugunez, pues gizon bat ekarri egu. Ole! Así que... Eta izugardizko triskantza egingo dugu berarekin direktuan. Ongi etorri zozoak beleari podcastera, gaur etorri da gure platora, Igotz Jofe artista! Kaixo, ongi etorri izango duz. Lehen da bizi hasi baino lehen mesedez eskatu barkamena gizuna izatea. No, brometan. Barkatu benetan. Barkatu ni haingo gorra izateagatik, Baina tesitura. Ez da izan zure erru. No, Laura gaur dau. Bueno, beti da. Bai, baina gaur berezik. Presnator, venga ba. Baina ez da zure kontra, Ondo, oso ondo, ia san. Akofonaute zauz. Ez, oia san, ez. Osa, gustora nauzuekin, no. Inor ez da bilurtzen gure podcast. Ya te digo, ez dugu imposatzen edo, no da imponer. Bai. Atera behar dugu orain kalderotik gure gai sekretua eta hitz egin behar dugu beldurraren ingurua. Lograo, Bai, gure tiger maitea. Bastante guapo. Oso zongi. Submarino. Galdetu nahi nizun, zein da kalderotik gutxien nahi desuna aterazea? Ola bilur bat. Zein da, zer idaukotzu bilurra, askar? Pues ez dakit. Hasi abote pronto. En plan, sugiak. Gauza askori, baina... Ez dakit. Bueno, ba, ikusiko. Ez dakit. A ver. Asako gauzei. Ba, bero nei, porque begira, gure gaurko gaia, gure gaurko beldurra egon behar da honen inguruan. Sexua, venga, ba. Sexua! Ematen dau beldurra, sexua? Bai. Depende. Niri pixka bat, bai. Depende. Bai. Ba, bueno, hasi baino lehen, jakin behar dugu, jendiak sepentzetan daben, hasi que joan naiz beti bezala Gasteizko Unibertsitatean gaztiekin sexuan inguruan hitz egiten. Gauza oso konstruktibo bat egiteko ostegun baten arratsaldez. Hasi que sartu galdeketan esadez! Kaixo, Danelizioz naiz eta gaur Gasteizeko Unibertsitatera etorri gara gazteekin sexuaren inguruko beldurraren inguruan hitz egiteko. Ikusiko zute zebangi. Kaixo, egunon, ze izen duzute? Maider eta Magi. Esango zenukete gaur egun gazteok badiogula beldurra sexuari? Bai, baina ez. ¿Y eso? ¿Cómo es? Osea, sexuari como tal ez, baina hastia sexuarekin ta hola bai. Nola den un tema tabu, ez da hitz egiten beste, gazteak daukate beldurra ea nola ingauten, noiz egin, eta daukate nola presioa, geroz eta lehenago egin, hobeto. Sexua esan ez baduzu, nola sozietatea esaten zula, zerbait egiten dira izalela txarto edo lako zerbait. Esango zenuke presioa dagoela gazteon artean sexua izateko? Bai, uste dut baietz. Ze iritzi daukatzu generalean virginitatearen ideiaren inguruan? Generalean niri importa zait 0, baina ditut lagunak asko importatzen diola eta hori baina niri 0. Ez zait, no me parece... A mi tampoco. Presio handia dagoela eta ez baduzu galtzen, erraro begatzen zaituzte. Egitea zu nahi duzunean, komoda zaudenean eta pres sentitzen zaudenean. Ez da karrera bat. Hori, osea... Uste duzu jendiak hartzen dauela karrera moduan? Batxutan bai. Izan zeikete honestuak edo ez. Kontsumitzen dezute pornografia? Bai. Ez. Ez asko, ez dut gustokoa. Bai. ¿Y qué tal? No es broma. Esango zenuke pornografiak baduela efekturik gure sexuaren percepzioan eta disfrutian?
Bai, ikusten da. Oin azten da ikusten pornografia 8 urtekin, así que imagina. Osea, konbertsazioetan eta nesketan eta txikitatik azten direnean porno ikusten, gero hitz egiten dutenean sexuare tik ikusten da. Ez pornografia da sexu faltzu bat, non gizona dau emakumearen gainean. Igual espero dugu bizitza izatea pelikulak bezala. Bai, hori bai, eta serietan eta hola, igual gazteak ikusten dute, idealizatzen dute hori, eta gero petxatzen dute hori izango dela realitatea eta ez da horrela. Porno ikustean, imaginatzen du gauza batzuk ez diela benetakoak. Guztiok daukagu inseguritate asko, eta, bueno, uste dut, porno ikustea ez dela ona. Azken batean, uste duzulako hori egia dela, eta ez da egien ez da hori ez da egia. Esango zenuke efektu hau generalean onuragarria edo txarra dela? Piskat dependitzen da ze porno ikusten duzun, baina generalki txarra. Esango zenukete LGBT realidadien ikusgarritasunak eta heziketa sexualaren geroz eta gehiagozko edapenak eta honek guztiak daukola efektu positibo bat gure etorkizuneko belaunaldiangan? Bai. Porque sexua ulertzen gau modu komplexuago batean, no solo el pito en el chocho y ya está. Bai. Ongi. Zua beto zaude preparauta honekin lidiatzeko zure gurasuak edo zure aitona monak baino? Nire gurasuak oso irekiak dira, tema hobenetik nire amama eta aitona igual ez, baina da bere olaldia eta baina irekitzen ari dira. Oraindik kriston esportza behar da eta falta da, baina heziketa bidea da, vamos. Orduan gazteok beldurra badaukagu, baino itxaropen aukitzeko eskubidea ere daukagu. Noski jakina. Eskerrik asko, Pablo. Eta bueno, hor da sumiek. Preparauta daz gure gaurko belaunaldia. Zuk esango zenuke sexuak kristoneko beldurra ematen dauela? Bai, depende ze kontekstuan, baina bai. Asialo, abote pronto, bai. Edo bai. ez como sexuak bere kabuz, baina bai dau como inguratuta hainbat gauza beldurgarrin ondorioz, no? Como... Bai, eta depende ze konnotazioakin edo ze goeratan sortzen den como sexua izateko edo sexu gune horrek ere beldurra mateu. Bai. Eta sexuak izateko hitz egin gau asko gaztiekin sexuaren inguruko como kodizia hau da, como leia bat, de haber norkitzen dauen txortan gehiago, eta laizterrau, eta hobeto, eta no sé. Zu barku harretan egon zaren ni bai esan behar dut. Nik uste nera bezaroan zaila dela barku horretan ez egotea. Egia esan, eta gainera gizona izan da, batez ere. Osea, que bai, egon naizela. Baina, jazta, hay que salir poco a poco de ahí. Bai, eske nik uste nun, agian 20 urtekin edo 30 urtekin, ez ditut orain baina bueno, beldurra hau bukatuko zala, baina geroz eta helduago, gero eta beldurra handiago. Ze agian, bai, nik bai. Bai, ze agian jende gehiago ezagutzen duzu, edo inkluso ezagutzen duzun ja jendearekin berregitea, ja da, como espektatiba sortu ezu, espektatiba hori bete behar dezu, ez ba ezu betetzen ezakizu, eta ni pixkat presio gehiago sentitzen dut. Bai, izan daiteke bai. Osa, eta gainera, helduago izan da, edo, heldutzen juten garen einean ere konstienta goak gea, orduan horrek ere ustetze zer ikusi handia dakala como beldur berrien sorreran, edo. Bai, eski ezakit beldur berri hauek dien zaintza egotea sexuan, eto entzutea beste pertsona, entzutea ez dela gelditza eta gelditzea zer moz, baizik eta entzutea bere gorputzare bai, zure gorputza bere gorputzarekin, ez? Eta uste horrek sortzen dula presio bat, baina, klaro, iristeko presio horretara izan behar dezu irakurketa bat, baitare sexualen inguruan, eta ezakit nik mundu guztia daka. Esagun nuke ezetz. Beira, pixkat gaian kokatzeko, porque ez naiz informatu. Gure gonbidatuaren inguruan, galdera azkartxo batzuk egin behar dizkizut. Oaintxe bertan, baduzu bikote sentimentalik? Ez nuke esango bikote sentimental. Erraxau, oraintxe bertan bazaude marko monogamo baten barnea? Ez. Vale, orduan, bigarren galdera. Batetik 10 zenbat lotzen dezu sexua parrandakin? Depende. Osa, egia esan, igual 6-7, basi, bai. Osa, zintzoa izan da, Osa, gutxi iruditzen jat, honestamente. Uste dut gaur egun ez basaz como
kompromesu baten sartuta, bai bikotea, bai edo zein bestelako gauza, uste dut, eta hau da nire teoria bat, bakarrik dasela bi ibilbide sexua edo inkluso afekzinua aurkitzeko, bita erdi, diela, parranda, aplikazioak, eta erdi da lana. En plan, como lankide batekin, baina ez dut uste da. Nire puta koña. Susare konfejala, tia. Hori, ez da munduko lanik sexiena. Korrean diot. Konfejala zea? Bai. Hostia, vale. Ez dauko antzik, ez da. Qué guapo, qué guapo. Murtziako eta bai, zero. Vale, joder. Baina... Buen estatus, Bai. Igual rapera izango bazine, Venga, azkar, raperuen artien mamoneo da. Bai, baina mamoneo ze zentzutan. Raperon artean? Jode, musikarien artean. Vale, artisten artean, baina jende guztien artean badago mamoneoa. A ver, baina artisteo dela pizkat endogamiko, no? Bueno, Euskal Herria bere baitan. Fata herri txikiak ere. Claro. Jo, sartunaz buruz galdera morbosuen asuntuetan, mesedez, gure dosunian esan gelditzeko. Vale. Norbaitxekin uste dozu akosta usarela jofesarelako? Hostia, nahi pentsatu ezetz. Vale. Nahi pentsatu ezetz. Ze bestela... Eta zu norbaitekin noratu zea, norbait hori izalako norbait? Keba. Vale. Horrekin banau ziur guztiz. Ze nik nahiagoet pertsona ezagutzea eta pertsona hori den bezala ezagutzea. Osa, el alter ego eso no vale pa nada. Ba, esai eso. Eta zu? Gurosu, kurioso gehiago. Nik nire bizitzan zehar sexua instrumentalizatu dut. Aski baiet. Oin bai, justo izenagatzek. Ijan hori gonbida nirekin. Jendia nirekin egoteko biedau ez ezagutu norma. A ver, definitu instrumentalizatu. Mesez. Ni oheratu naz jendiaekin, eta hau da como pastel bat, bale? Hau da euneko grafiko osua. Bai. Pastel honen como euneko 25 izan da maitasunagatik. Joder. Eta bai, porque badaude beste hainbat faktore sexua inguratzen, eta honen inguruan egotitzegin, badau validazinua, badau placerra, eta jazta, meterla en caliente, que se dice. Badau bebai estatusa, badau en plan, pues yo que sé, egon tipa honekin, eta tipa hau da como super guapia. Ai, ama, ni bebai guapua naz. Hau, pentsamendu hau ez dozu eukin joiz, porque igual estoy loca. A ver, ni nator gorputz ez normatibo batetik, orain pixkan normatiboa hua naiz eta normatiboa guztiz ez izan, beraz, sexuan etzako izan da pixkan el caramelito. Hombre, nik esan biharra daukat, hau dana izan zala nire bizitzako etapa baten, non uste dut dia kanpuan nahuela. Baina ni nire bizitzan, eukizan dut como harreman likiduen eta hipersexualizatasunaren gurutzia sorobaldan. Blan oso sakonkizatuta. Eski, claro, nik aldetu dizu eta berri instrumentalizazioa, porque nik uste batzutan erabiliz sexua balorean jartzeko nire burua. Bai, balidazinua, esan gozunuke bai. Eta nire galdera da, noraino eragiten dion mundu guztiari berdin. Esan nahi dut. Ezakit, nik egiten nunean, que ziuraski gaur egun egingo nuken berdin, baina agian beste puntu batetik, ezakit noraino egin dut nire gorputza zigortzeko gehiago. Zigortzeko? Zigortzeko, eta zigortzeko ere bai. Nik uste dut denok izan dugu sexu pertsona toksiko batekin zigortzeko gehiago gure burua. Bai, bai. Inkluso pertsona horrekin itzegitea, jarraitzea itzegiten, naiz eta toksiko bat izan gure bizitza. Bai, baina horrek ere laguntzen dizu, edo gauza asko ikasten dituzu, prozesu hori bizita geho, eta bueno, prozesu horren barruan zaudenean ere bai. Hombre, alde batetik bai, baino bestalde, en plan, beti esaten da, no, claro, traumak gogorra hoiten jatzu. Ja, baina ezin gara izan biguñak eta posik egon. Ja. Jo abo por eso también. Es que disfrutatzen dezuen sexua? Hori da benetako aldera bat ere bai. Beira, nire galdera da, bai, koma, baino ikasin esan behar dut. Hoi da. Osa, lehenengo momentutik denok badakigu, esperadet, maionetan gaudenok, badakigu patriarkatua eta heteronormak sortu duen kontzeptu bat ditzen dena virginitatea, dela bakarrik sortzea beldur bat eta mitifikazio bat lehenaldi horren inguruan. Baina nik esango nuke, nire lehenaldia izan nire lehenaldia materiala, baizik eta lehenaldia sentitu nuna plazerra eta desira izan zala asko zelduagoa. Orduan, uste dut horrek baitare puskatzen du pixkat,
sexu hon izateko, agian ezain beste ezautza beste pertsona, baina bai zure burua. Orduan horregatik galdetzen dizuet. Ezagutzen dezute, disfrutatzen dezute sexua, porque ni oso berandu deskubritu dut sexuan plazerra. Egia da, rollo, guztiz adoz esan duzun edo kontatu duzun prozesuakin, nik gauza bera pentsatzet, lehenengo aldia ez dela lehenengo aldia erreala, baizik eta zuk benetan konstientea zaren aldi hori, ez? Rollo, beste pertsonakin ondo gestionatzen dituzunean gauzak, komunikazioa, erosotasun punto minimo bat egon behar duena bai ala bai dagoenean, eta ez dakit, nik ere kontsideratuko nuken ere lehenengo aldia edo hori, rollo, konstiente izan naizenean, eta beste pertsonakin sexuaz aparte ere beste gauza asko partekatu ditudanean, edo partekatu ditugunean elkar. Ja, nik bai esango nuke, esan dudana, ez, nire bizitza, nire gaztaroan zehar persegiru dut sexuaren ideia, porque oin, heldua izan da eta dekonstruiruta izan da eta hori dana oso askar esan leikeke virginidadia dela gauza como medieval, superturbio bat, ez dauela balio esertarako, da como mamu bat que berez bilatzen baituzu bere erruak da hori, emakumien komerzializazioan eta como prácticamente salmentan, porque esan virginidadia como supergora ipatzen zan, todas estas mierdas. En plan, oso antikuaua eta oso podriruta dago eta ez dakitz nola gaurko egunean daukon garrantzia. Oin bai, Virginia zaenean, edo gaztaruan, eta sexuarekiko ansiedade hau dasunean, edo por lo menos nik banaukon, bai itxotzula mina, eta nik asko persegiru nauen sexua, eta ditut bi memoria, bat izan zen nire teknikamente lehengo aldixana, eta zen en plan, hostia, eta honetarako zen. En plan, inditxudan komeria, eukidodan como min haudana de ni ez naiz, nik ez daukat akzesua honetara, hau zan, en plan, burrokatzen nahi, puta mierda hau izan da, porque izan zen goza bat bastante tamalgarria. Eta gero, maitasun edo intimitate edo como konexinio pixka bat sartu zanean, eukinaben beste momentu azala, hemendik zala, vale. En plan, beste dana zan, vale, bai. Uste dut badagoela separatzeko behar hau virginidade toksiko honetatik como sexu arlorako kalderatze konstruktibo batera. Osea, uste dut jendiak bilatu biako zauela en vez de sexua izan aliketa azkarren, aliketa goizan, aliketa hobien, de cualquier manera, sexua izateko como eraiki kontekstu egoki bat. Que bai sonatzen da un poco mojigato, así que ez dakit. En plan, sonatzen da como, no, itxoin biezu hasta eltzen dan erate la adecuada. Ez, baina, ez, kontsumo azkarronekin, bizigarea orain txebertan sistema eta momentu batean kontsumo azkarra dago, sare sozialek hori erakusten dute ere bai, baina Tinderra existitzea, Tinderra edo Grindr edo berdin zait, edo el Bumbler, dago este bat, ez dakin horitzen dan. Da kontsumo azkar bat, nik beti erabilidet kontsumo azkar bat bezala, rollo, nahiet, oain, sartzen naiz, katalogoa dago, katalogo hor erabakitzen dut, sorte baldin badakat kaso egiten didate, de hecho, ni beti izan ditut argazkiak izan dira, beste gorputzarekin diot, pues jakiteko baitare zer dagon, azkarra txortan egin eta hasta luego Mari Carmen. Eta orduan, sexu azkarra ez dakin noraino laguntzen gaitu gure desira lantzen. Gure desira propioa. Ez dakit ez dare noiz hoi planteatu diozue zuen buruari desira, ean zuek sentitzen dezuen desira aldatu daiteken, edo transformatu daiteken. Ze zentzutan? Adibidez, jarriko eta adibidez super zorrotz bat, baina adibidez, ipurditik sekula santan, eta gero planteatzea. Eta ipurditik zergatik ez. Bai, edo gustetan jat como persona mota hau, eta gero zautzezu beste bat, eta zatozu, jolin, segatxi jatze dio como mugak nere buruai. Bai, osa... Nik uste baiet. Osa, naiz etorriko con la varita de la verdad, ez dakit, baina nik uste baiet. Rollo... Gero ez da jende mota ezberdinago edo gehiago ezagututa, nik uste eta gertatu intzait ere nere bizitzan, rollo, jo que se, gauza hori gertatu zaidala, edo hasieran abidez musikakin, askotan pentsatzen nun, pues nik abidez musika hau ez dut sekulan egingo, eta errepente igual urteak pasa ala,
perspektibakin igual izan da, edo perspektibakin como ikusita movida, bai enditu dala, bai musika estilo horiek, bai musika mota horiek, bai entzun ditu eta bidez musika talde batzuk, nera bezaroan gorrotatzen nitunak. Edo, bueno, ez nitunak gorrotatzen, baina nere buruari inposatu nizkion rollo, venga, gorrotatu behar duzu bai ala bai, jo que se, Justin Bieber. Bai. Olako zer, olako agertatu dira, nera bezaroan. No, es que, escuchar Lady Gaga, tío, eta gero, hostia, denborakin entzutezu Lady Gaga, y dices tú, esto es increíble, ¿sabes? Ni gorrotu nun, barkatu, zigortu nun nire burua pilo bat reggaetoiarekin. Ezin dut entzun reggaetoiaz, ez, emo, zuk entzun behar dezu bakarri Tokiote. Tokiote eta Jonas Brothersen kontra, evidentemente, hori izan nire militantzia. Eta reggaetoia, eta orain, eske ezin dut irudikatu nire bizetza reggaetoiri gabe. No, beira, guztien jat mordo bat, inosun paralelismoa musikakin, porque uste dut dauela desberdintasun nabarmen bat, eta uste dut ateratzen nahi garela, baina uste dut errazaoa dala musikarekin rekonciliatzea, eta esatia, tontuan nintzen, tontuan haitxan nabilen, no me gustaba One Direction porque misoginuan nintzen, deno ginen, ke mazda, berdin dio, orduan. Baino, ez dozu uste desberdintasun nabarmen bat dauela, porque sexua sozialki askoz ere tabuagoa izan da. Orduan, zuk esaten bozu, oie, bai, ez jat molesteten entzutia Lady Gaga, ondokoak esan bidao, ez dut, oie, beste egunean emon tiempo, patik da guztau jaten. Igual ondoko ez dut, ez da berdina. Bai, sobrau, bai. Horregatzi, baina ez dozu uste hemendik ateratzeko bidea, bebai galdetxu nauena Gasteizen, dala justo kriston polemikoa dan gauza bat, nik ez dakit segatxik dala ikusgarri itxasuna. Eta da, esatia jendiai, oie, sexu bat baino gehiago dao. En plan, gauza egiteko modu baino gehiago dao. Jendia eskandalizau egiten da. Estamos mariconizando a los críos. Ja, hostia, hori jebi da. Bai. Bai, eske sexuaren inguruan ezin da hitz egin. Ezin da, porque el dubi jatzu... Baina ezak, zure zuen kuadrilekin hitz egiten dezuen sexuaren inguruan? Zuk badakitzen nola ikasi nauen nik masturbatzen. Nik eta nire lagun minak, igual genitxun 11 urte, eta gindoia zen kaletik, Mondragoneko... guk eziketa fizikoa egiten genuen tokida, zauen eskolatik kanpo, eta berandu gaiatzen, hasiko gaiatzen bisok bakarrik atzian, eta sartu ginen como toki batetik non ezaben jende asko, eta etorra izan gimnasiatik satorren tipo bat, como 2 urte gehiaukua, eta nos dien, oaintxe bertan ikasiot nola egiten dien paja, gure zuetera guztia, eta atera zauen, sakiak galerri zaten, bai, repugnantia. Orduan, gaude ez, baino... Hori da eraso bate. Noski baietz, eta hola nau, hain burutik. No, porque gaude super aurka, osea, estrukturalki, jendia dau super aurka, umian inguruan, sexua itzegitian inguruan, bareduan, metodua zer da, como modu clandestinuan erakustia, eta gero espero izatia jendia burutik ondo egotia por ciencia infusa. No, sobrau. Beira, de cabeza, zuk nola ikasi zinuen pajakaitxa? Ni, pues tú, ia gauza bera, ez gauza bera, baino antzeko zerbait, alo tola peña olakoak gertatzen ziren, rollo, igual, jo que se, zure futbol taldeakin edo zeunden, oso txikiak inela, itola peña, eta holan. A ber, urteak. No, behar ditut urteak. Egon zabe paja grupal batan. Ez. Galletita. Ni eta klaseko beste, osea, 2 pertsona nire klasean, marikoiak izateagatxik bullyinga jasotzen ginen bakarrak, ginen paja grupaletan ez zienak. Hostia, bai, Ojo. Hor dau pastela jateko, bai. Ez egon, baina 11 urte hasi, por ahí, Más o menos. Masturbazioa esagutu nun, beti jartzen dut edabidi berdina. Ez dakinoa esaten da euskaraz. Komunion? Jaunartzea horretik. Gaur egun badakit hori zara masturbazioa, baina aurretik ezagutu nun. Itxenzosun la mítica de sofako eskinakin... oean eta ilunpetan, perfectamente hori zan masturbazioa euneko eun. Hostias. Bai, horretik, eta ezakitzen, nik uste nire lagunei galdetu diedanean, ere bai, neskat direnak supergoiz. Ez dakit zergatik, agian, no sé, bitxikeri, ez dakit.
Ezakit, baina masturbazioa, hau, honen inguruan hitz egin dugu ere bai, baina ni irekiko zelako meloia, eta barkatuko didazue, baina masturbazioa eta porno eta masturbazioa, porno eta desira, pornoa eta sexua. Emai oso. Ezakit zeiritzeak hau pornoaren inguruan, nik ezakatu oso finkatuta nerea ere bai, ere ez, baina nago oso nekatuta esatea gugarela pornoaren belaunaldia. Eta gaizki egiten degula... Hori esatu dute? Bai, da kontzeptu bat. Eta gaizki egiten degula txortan, edo bortizkeria erabiltzen dugun sexuan, ikasi degulako pornotik. Eta nik hemen esan edetena, ez dut uste ez nire aitak, ez nire aitonek ikusten zutela pornoa, eta ez dut uste ez dara harreman sexuafektibak izango zutela zaintza erdigunean jarrita eta maitasuna presente gotan. Literal. Eta uste, pornoak kriminalizatzen dela pila bat, eta da, errealitate bat hor dagona, eta inork ez duen hartzen porno ikusten duna, hau baitaren molestatzen pila bat. Eta, uste pornoa erabiltzen dugu baitare gure desirak kanalizatzeko pixkat. Eta masturbatzeko, evidentemente. Ni kanalizatzen dauen bakarrik. Ni bestiaz nauen eitzen. No fastidias. Venga, ba, Azkar, kontsumitzen zu pornografia? Ez, ja ez. Beira! Ez. Ez du gustoko. Igual izango da ez dualako topatu gustuko dan pornori, baina... Hombre, osa bai ikusi dudala, nera bezaroan batez ere... Baina orain egiten zait arraroa eta superplastikoa, ez dakit. Kontxeratzen dezu, barkatu, Daniel, kontxeratzen dezu izan dezula, nola ditzen zaio, como beharra ikusteko pornoa plazerra sentitzeko, edo beharra, pixka droga bat bezala. Ze daude ikerketak esaten dutena pornoak sortzen dula plazer hori. Nik uste nera bezaroan bai eukinula prozesu hori de bai aloba ikusi behar nula rollo masturbatzeko, edo bazela como puente de punto A, punto B llegatzeko. Baina, hostia, gero konstiente izan naizenean eta batez ere rollo prozesu horren inguruan pentsatu dudanean, nahiko jebiru ditu zitzaidan bere momentuan como ser konstiente, joder, nere buruak hau eskatzeit, eta gainera hau ez dut hainbeste gustoko, itet, como inkonstienteki de tiro a esto directamente. Sistematikoki, eta momentu horretan bai aldatu nula asko. Pornoarekiko neukan ikuspegia edo pornoan inguruan pentsatzen nuena. Eta bai ez dudala, bain ez dut kontsumitzen. La verdad. Niri gertatzen zai pornoarekin pixkat satisfyerrarekin gertatzen zaiana dela. Orgasmo azkar bat, pues ez da, Tinderra bezala, azkarra, punto, ikusiko dizu, esteitatuko zea, masturbatuko zea, eta lo egitera. Literal, Vladimir, y a dormir. Baina, ez dakit, ez dakat ez da, hor oso sakonduta, baina, bai uste sortzen dula behar bat, ez dakagun behar bat, erabiltzeko, estitatzeko edo, ez dakit, ni izan nun garai bat, kostatzen zitzaidala pila bat irudikatzea zerbait morbosoan, ni morbo hori sartzeko buruan, eta disfrutatzeko plazer hori, ez dakit. Esplizito izan gabe, salo parean izan gabe hori. Bai, niri ere gertatu zait, movida hori, eta horregatik rollo hainbeste pentsatu dut honen inguruan. Pentsatekoa da, bai. De hecho, nik uste dut generazion pornoan asuntua, bortizkeria baino gehiago, nik ditut bi arazo. Hori da, uste garela belaunaldi bat, gu esain beste baino, gu ondoren gotasunak igual baita, hau da pixka bat, okei, boomer esateko baino, berdin da. Uste dut garela belaunaldi bat daukola neurotransmisoria guztiz frigituta, eta daukogula como gure gare sobreestimulazioan biktima. Ke hau ez da, esobia ez txarraua aurreko belaunaldiak eukizauen pastela baino. Kio decir, belaunaldi bakoitza eukidau bere gurutzia, eta usteot guria dela sobreestimulazioa. Ta bai usteot, oain, ofrezitzen bautazu jendiai, imaginario sexual hau en 4K bi ordu irauten dauena zure realitate virtualeko betaurrekoetan jarri zeikena, bakitzu oso zaila dela itzultzea como zure imaginazioa, porque daukotzu como xarma hori. Eta uste dut, pornuaren arazo principala honekin lotuta dauela, da ez badozu konsienteeki kontsumitzen, que ya ves tú, ¿no? El consumo ético del porno, baina bueno. Asko distorsionatu leikela zure irudia sexualen inguruan, porque pornua da pelikula bat.
No, total. Inoiz, ez dugu espero bizitza pelikulatan moduan izatea. Ez duzu espero bizitza pelikula romantiko bat izatea, pelikula de baina pelikula pornoak adibidez bai. Eta komentatu dugu gero, Elena, jendiak benetan espero dau, igual, pues yo que sé, felasiño baten bitxartian, neska bate otia, como super ondo jarritxa, como ulia horraztuta egotia, como bere esto da, en plan, porque da pelikula bat egiteko. Orduan, zure bizitan ez duzu behar como angulo eta iluminazio eta set horreik. Bai, total. Eta hori uste dela gure benetako kaltia pornografiarekin. Uste jende osoak uste duela supermodeluak esan bidela. Sobre emakumiak, evidentemente. Haude movida asko, rollo. A ver, mamadak egiten ditugunok, ya te digo yo, hola ez garela jartzen, eta imposible da. Ai, ni bai, eso es. Nina super guapo, beti. Bai, super estilizada. Zukura batzen duzu zuru izutza guztia. Hori barro. Claro, kamaria daut eta tal. No, baino, bebai, dago beste meloi bat hemen esan binauen alen, dala asumitzen dut ikusten zinun pornografia heterosexuala zela. Bai. Edo si acaso bien emakumeen artean, lo que sea, gizon heterosexualentzat bideratutako pornografia. Bai. Uste dut, debate honeitan, batzutan ahazten dela kristoneko merkaua dauela pornografia homosexualean. Orduan, desira honen merkantilizazioa, normatibitate honen bierra, generalian marko heteruan emakumientzat doia, baina homosexualek batzutan egiten dobea gauza fantastiko hau dela patriarkauan mierda guztia hartu, kopixau, birrenpaketau, eta sartu marko homosexualean. Orduan, uste dut, badaukala oraindik ere genero perspektiba hau eta patriarkau perspektiba hau, baina ez dela emakumien eksklusiboa, ez gizon homosexualen eksklusiboa besan biet, como presiño hau de beti egon minas guapo edo ezin jutuki como barakitzu, en plan, bidali biot como nude bat politxa dana, edo ez dakize, holako mierdak, en plan, sexu bitxartian autokonsiente izatea. A ver, es que sinisten duna pornoa, pelikula hori benetazkoa dela, ni benetan, hor, uste dut, ariketa beste bat dela zeba, sinisten duzu pantai batean ikusten duzuna. Oie da, ze uste duzu, Los Vengadores bai benetakoa dira? Hori da, baina horra... Jende asko bai pentsatzeula, edo pentsatzeula... ez dakit, como comportamiento horiek eukiz gero hobe izango dela, edo askotan bere burua reflejatu nahi du horrekin. Edo hori nahi behar izan duela. Bai. En plan, adibidez, gizon heterosexualen beste karga bat, da batzuetan daukozun aukera bakarra, da dominante izatea. Porque beti erakutsi jazuk, ez zuk mandatzen dozut, eta zuk taltatuan, daukozun desira bakarra da hori. Beste da nada como de mariquitas. Bai, horregatik ni galdetzen nun desiraena, uste rolak nahiko banatuta daude per se, osea, hola dia rolak, dominante, ez, dominatua eta dominatzailea. Orduan, noiz bait, saiatu gara baitare hortik ateratzen, baina gorputzaikiko nik uste berdina gertatzen dela, porque ja ez da rubia gustatzen zait, baizik eta gorputzez normatiboen inguruko desira edo atrakzio hori, noiz bait landu egu, niri pertsonalki kostatzen zait pila bat, eta ni nator gorputzez normatibo batetik, esan nahi den. Eta desira zerk sortzen duen. Desira hori, egoerak, ezagutzak, konfiantzak, gorputzak, hor dago meloi bat, eta uste oso gutxitan hitz egiten daula, eta horregatik atera de kuadrillaren gaia, denotakigun kuadrillaren kontra nagola beti, baina, bai, eske da instituzio bat, que no, nik ez dut ulertzen. Nik ez dut kuadrilla ferinkorik, baina bai baditu dela sako kuadrilla. Pues okerro instituzio gehiago dituzu Ni banabil solta ahí por el mundo, eta elkartzen naiz lagunekin, eta jazta. Consumo líquido de la cuadrilla. Bai, ez dut como kuadrilla txatartzen nere lagun hori, nere lagunak ez ditut kuadrilla bezala hartzen, baira nere lagunak eta jazta. Bai. Bai, baina dagoela como kuadrillaren esto. Beste lagunekin elkartzen dira eta jazta, ez dut. Bai. No, eso esan bizinun, del este. Bai, dut. A ber, benetan hitz egiten dugun sexualen inguruan, zeni batzutan apur ematen dir sexualen inguruan hitz egitea, eta ni pila gustatzen zait, gai hau,
eta de hecho esango gauza bat fijo desaktualizatuta geratuko dela hau ateratzerakoa, baina GH, porque bai ikusten dut GH gran hermano. Dago pertsona bat ez normatiba, bota dula bikote bat barruan, eta horratu guztia hitz egiten. Nahi dut edredonin, nahi dut txortan egin pertsona honekin, ez dut aurkitzen berezakila, ez aio gorra jartzen, holako komentariak, eta kriminalizatzen ari dira pila bat, tipa bat dagoelako sexualen inguruan hitz egiten ratu guztia, eta orduan nik uste dut hor baitare generoa sartzen dara, pues hori, entreke guarra zorra eta ezakize, baina gero baitaren pentsatzen dut eta esaten dut. Eske gizon bat hitz egiten baldin badu beste modu batean eta beste puntu batetik, baina baita ere kriminalizatzen da sexuaren inguruan hitz egitea. Bai, ez uste dauela superazeptutak gizonek haien beharrak dituzte eta haien beharrak badaude, eta naturala da, nahi izatea. Bai, baina asko hitz egitea baita ere kriminalizatzen da. Guzti hau, astu gabe patriarkatua eta guzti hori, Uste baietz. Baina, emakume batek hitz egitea sexualen inguruan dago gaizki, baina denok hitz egitea, eske ezakitzen bat ordu hitz egiten dezuen sexuaren inguruan. Nik oso gutxi, te lo digo ya. Oso gutxi hitz egiten. Nik ere bai, bastante gutxi, baina bai egia dela, rollo nik... ez guztiekin, baina nire lagun oso minekin bai hitz egiten dugula gure artean, eta batez ere sexuarekiko ditugun beldurren inguruan hitz egiten dugu. Ai, pues hori zan gaia berez. Hori zan gaurkoa, bai. Ez beldurren inguruan, baizik eta, jo que se, askotan ailegatu gea konklusio batera, eta nahi bastante como flipante iruditzen zait, ze askotan hitz egin dut, nire lagun honenakin, edo nire oso minak diren lagunekin, eta askotan ailegatu gea como konklusio batera dela, yo pensaba que esto solo me pasa a mí. O yo pensaba que esto no tal, eta yo horren inguruan egin behar den ere hausnarketa eta nire ustez hori, hausnarketa hori badain interesgarria, de repente hitz egiten dezu lagun batekin eta lagun horrek sentitzeu bakea. Edo, vale. Porque bestela ez dozu entzuten inon. Ez botu esaten como superosu lagunak. Eta askotan gertatu da, rollo asko hitz egiten deu honen inguruan, ez asko, baina hitz egiten deunan olakoak gertatu izan dira, eta ere rollo gure intimidadeak ere partekatu ditugu, modu como como de apoyo. Eta fantasia partekatzen dituzu ere bai? Ze eza berdina fantasia eta praktika, hau aitare... Nola ez da la berdina? Gauza bat da fantasia, zuk dakazun fantasia, eta beste gauza bat da burutzea fantasia hori. Ezakit, jarriko eta dibide supererrez bat, baina agian nire fantasia da txortan egitea jatetxeko komunean, eta ez dut egiten, baina da nire fantasian, ez eta ez gauzatu. Eta uste, fantasien inguruan ez dugu leitz egiten, ez? Eta uste dugu denot dakaula fantasia berdina. Ezakit zer? Bai, zu pentsatzezu baiet. Fantasia berdina? Nik uste fantasiak jendea konfunditzen dula debekatuta dagoen horrekin. Vale. Oso, uste duzu beti gure gauela... Beti gure gauela... Baila beste meloi bat irekitzeko. Bai. Osa, beti nahi dugula ezin deguna eduki? Eso, debekatua dagoen hori, debekatuta dagoenez, sortzen duen morbo. Bai. Osa, ez dakit, jartzarren zea, baina hori. Esango luken moduan bat banik, que te jalen del pelo eta olakorik, uste dut, orain maigaineratzen ari dala, baina nik uste dut, impensable dela imaginario kolektiboan, ez, feminista bati gustatzea hiletik tiratzea. Nik uste dut, de hecho, uste dut, oin dela como oso, uste dut, buelta osua eman dauela, eta oin derrigorrezkoa da, sexuan uletiko batzia, eta guan, japoa botatzea, eta como, hostia, utzi bakia. Da, hola, depende. Nik uste dut, oin dela como lo más trendy, bai, gotia como a saco. Ai, zarantzakat, porque baitare, konten izan bar dugu, eta astu zaigu gai hau beti ateratzea, jendeak gezurra asko esaten dula, Mordo bat. Osa, jendeak ez du esaten egia, inoiz, eta are gutxigu inkesta baldin bada. Bai, total. Gai honen inguruan, ingeike kuadralogia bat, desde luego, nik nahi detein aipamen txikitxo bat, amaiera baino lehenago, dala, garela, gehiago edo gutxiago, gabititz egiten hiru pertsona normatibitatearen bastante barne gaudanek. Oin bai, dago
dialogo guztiz ezberdina sexuaren eta sexualitatearen inguruan, normativitatetik at dagoen jendearentzat, badao fetixizazioaren asuntua, todo este tema de, zube haukatu zure kategoria porno paginetan, bokenik bai. Bakitu beti die, arketipo guztiak kategoriza baitan, eta gero hau, no, lo normal, bakitu bestia. Eta gero, oaindik aratago esango nuke dagoela sektore bat gure populazioan kentzen saiona guztiz erditxik sexuan pentsatzearen. Ez decir, badago jendia diversidade psikikuekin pentsetan dugula ez daukola desiorik ta jazta, badago jendia diversitate fizikuekin pentsetan dugula, egiten dago como bera, infantilizau egiten dia, invisibilizau egiten dia, eta bar, eta hau dana, por supuesto, ezin gau denak kubriru kapitulo batan, por desgracia. Porque joan behar gara buka. Zupena, tio, nahiko nuke menegon. Atxalde guztia ze sexuan me encanta. Egin behar dugu postiten tontak edixen. A ver. A ver, galdera bat utzi dizute, Vale, Olatz, Salvadorrek. Gustatzen jan mordo bat. Eta zu, urrengoari utzi behar diozu. Irakurri alba dezu altuan. A ver, no. Ulertzen dezu. Ulertzen dezu letra. Joder, bai, ulertze, joder, Olatz, madre mía. Hortik dago eta entzuten da pezera. Irakurri. Noizbait, norbait hilko zenuke zure eskuekin, norreta zergatik. A ber, guztiz kontran nago, baina zintzoa izan behar dut nire buruakin, eta bai hilko nukela pertsona bat, ez dut bere izena esango. Laura Re. Abizena, edo... Ezin esan, ze, eske bestela elkarrizketa honek hartuko du giro, como tristea, raro, baina bukatzen garriz, ja. Baina, duela 6 urte, nire lagun honenetariko bat erail zuten, eta izan zen oso esperientzia traumatikoa. Ordun honetan pentsatuz gero, lehenengo pertsona etorri zaidan burura, bada nire lagunan hiltzaia. Vale, justifikatuta, vamos, guztiz. Oso ongi, bai, esperot posik egotea zure etxian, Olatz Salvador. Esperot. Eta orain, urrengoari utzi behar diozu. Izan zekia zintzu haua, edo ez? Esango dizu, bakarri pista bat, naparra da ere bai. Naparra da? Bai. Eta esagutzen dezu, evidentemente. Hola, ja, no? Bai. Ez. Eta bitartean, utzi behar diguzu kanta bat, eta ez dakit. Nintzen gogoratzen, claro. Txortan egiten dezun bitartean ze musika edo kanta entzuten dezu. Zein da zure fuegito? Ez du balio manzanita badakit gaur manzanitaren eguna dela, Hostia, eske normalan ez den musika entzuten. Ido nomar noche de sexo edo, la cosa. No, pero The Weeknd, así. The Weeknd? The Weeknd, ojo. The Weeknd? No sé. The Weeknd? Radiohead. Ez que ez dut entzuten musika. Zer friki pareza, baina gero egia da, rollo, igual, musika jartzen zula ambiente moduan. Bai. Alo, ez ambiente moduan de ya, como en el coito directamente. No, baina, como previo. Baizik eta, pues, rollo, hartzen desunean birra bat edo, eta gero ya Spotify egiten du bere irratiakin ta guzti, jo que se. Vale. I'm blinded by the light. Ezaki guzti kantarekin utziko zaituzte. Hori, Blinding Lights, The Weeknd. Blinding Lights, venga, va. Hori da super... Ez da nada chorta friendly, baina... baina de los discos antiguos. Rolling Stone o algo así. Vale. Abesti horrekin usten zaituztegu urrengo azter arte. Eskerrik asko torzegatik, eskerrik asko egot. Oye, eskerrik asko, rollo, placer bat izan da, benetan... Ai, barkatu, promo, dakazu promo egiteko? Ez, sin más, bakarrik esan nahi nun, sin más, placerra izan dela bereziki zuek entzutea. Osa, bagit ez naizela izan oso como mamitxua edukeakin, baina... Osa, pasa garen hitz egite! Berriro! Que gare pesau batzuk, izan zare gozada, de verdad. Bai, beretan, eskerrik asko. Agur.